Orain bigarren txartela alaxe da. Gonzalori bigarren txartela biak berdin ikusi ditu, Horbago zoren bila zelai erdira abiatu irten, eta hor ikusi du bigarren txartela, aurreko jokaldian esan dugu, orain ezingo duela, hori berriz egin, egin du. Etzen gogoratzen bigarren azuenik. Etzen gogoratzen edo auskalo. Amarrekin geratu da Burgos. Lezaman uste dut 9 jokalarikin amaitu zuela. Laxe da, bi gutxiagorekin amaitu zuten Burgosekoek gaur 10 dira momentuz, eta ez da giro Burgoseko aulkian. Entzun besterik ez dago. Argia izan da, heldu egin du, garo. Lehenengo falta zerena dan, azte bali magera lehenengo etxekoarena da. Orbegozoren falta da, beti helduta, beti kontrolpean. Besoa luzatuta. Beti kontrolpean daukalako. Lehen aipatu zu lehenengo zatian. Hori da, eta atxeen handian hemen komentatzen egon gira gauza berdina, ez? Atzelariak hor kontu handiak inibili behar duela, beti atzerago jokatzea hobeto dela, kontrolik gabe. Aurrelariak ez dezala kontrolatu inor. Zu badakizu zure aurrando, kasu zu kontrolatzen duzu bera. Eta jazta, hor ez da gainean egon beharrik, eta ondo provokatzen du, lana ondo betetzen du Orbegozo. Jon Orbegozo bere lana betetzen du fenomeno, gauza gondo, eta lurrera, txartela, eta kanpora. Atxen aldian komentatzen aritu gara, Joanan esan dit, gai batean, eta egia da, Ludo Penef, nola jokatzen zuen, jokalari gorputzez handia, besoa luze eginda, beti atzelariaren bila, atzeraka, helduta, Joanan, zen erraxa izango markatzea, baina beste gauza batzuk aurkitu bertzian. Beste gauza batzuk, garrantzitzuena metrotxo bat atzea gotea, ez dezala kontrolatu, eta berak jakitean nahi bali madu nuntzauden, buelta eman behar du. Eta denbora galtzen du, horrekin. Denbora galtzen du, buelta ematen horretan zuk aurre hartzeko aukera izaten zu. Eta bestela, utzi hartzen dunean, orduan joan gainera. Dauka, buelta ez ematea da. Bestela, berak nahi duena egiten duzu, hartuta preso hartzen zaitu bi eskuekin, bi besoekin. Eta Xabier, badauzkagu notiziak Segoviatik, momentu honetan, gimnastika Segoviana eta Reala bana dijoaz. Bana Sanse beraz. Bostetan hasi da, norgeiagoka hori. Oñatz Bilbaok urrundu du. Eta orain bestea, honek ere txartela du, Kolinak, tio aterako orain. Eta gauza berdina lehen atera dio, Bai. Besoak aurreratzeatik. Bueno. Holako taldeak arazoak beraiek bere buruan, bere taldeari sortzen dizkiote, ez? Ezina etortzen danean, da nekea etortzen danean, orduan faltak egiten hasten dira. Falta hain nabarmenak eta argiak izaten dira, txartelak izaten dira eta azkenean. Gonzaloren lehenengo txartela. Azkenean erdiratu egin du. Hor, atezainak baloi hori hartu egin behar zuen, ez? Erresa zirudien. Erasoan jarraituko du Ian Urangak. Kendu egin diote, Burgosek urrundu. Ondo etorri zaio bigarren txartel hori Lemoari, azken minutu horietan nagusitzen hasia zelako Burgos, eta oin badirudi 10 berriz ere atzera egin duela, eta Lemoa gehiago erasoan ikusiko dugula. Esan behar nuen, Gonzaloren lehen txartel hori izan da zuk aipatu duzu, minutuak aurrera, nekea nora joan den, eta bazuen denbora, zelai erdian oraindik, eutxi eta jarraitzeko, baina uste dut hain nekatuta zauen falta egin behar zuela, bestela ezin ziolako jarraitu. Azkenean, pixka bat ritmoa sartzen olako talde bati, esperientzia asko baina veterania, eta gero nabaritu egiten. Hori. Ea Lemoak aprobetxatzen du, minutuak baditu 18 eta luzapena. Kornerra aterako du, Rebollok, eskubialdetik, baloia gora, lehen zutoinera, ez rematerik ez, jaurtik eta kanpora, baina kornerra izango da. Borja Navarrok egin du jaurtiketa hori, baina Burgoseko atzelari baten gorputzean jodu baloia kanpora joan da berriro kornerra, eta berriro eskubialdetik Rebollok aterako du. Eskuin besoa gora, baloia gora, area barrura, berriro Borja Navarro aldaratzearen zain, albotik ezkerraldetik aterako du, baloia ia kanpoan zegoenean sarrera edo ez dakit nahita izan den, epaiak ez du ez erradirazi, alboko sake atera dute, Urbanuk berriro kanpora, hor, Troiteiroren saiakera baloia kanpoan zegoenean. Alboko sakea, baloia gora, atezaina. Azkar atera nahi du, baita atera ere, baina baloi zaila ipini dio Rufin hori,
Orain presaka, korrika, lemoarrak gola nahi dute. Eta ondo ritmoa ipintzea baita ere partiduari, zenbat ritmo gehiago ipini. Normalean baloia ondo jokatzea zailago izaten da ritmo altuan, baina besteari han sartzen, are inguru horretan sartuta, etorriko da pixka lehenago pixka berando golaukera hori gauzatu inbar golaukera. Eta horrekin nahikoa izango da. Begira zer gertatu zaio Orbegoz hori azken jokaldian atzera egin du, atzelariak zer egin du, atzera egin du eta eroi lurrera. Horixe nahi zuen Azpeitiarrak ez, atzelariek gainean eukitzea, apoiatzeko eta ondo hartu dio hor neurria. Eta Xabi, Burgosek azken aldaketa egingo du. Torres berdeguneratuko da 8 zenbakiarekin, zelai utziko duena 11arekin Espinosa izango da. Gainera aldaketa orain pare bat minutu prest eduki beharra zeukaten, baina Torresek ez zeukan elastikoa aldageletako atea itxia zegoen eta 2 minutu galdu ditu. Bañuelos kirioak dantzan egonda, sutan erabat. Oie, bai. Hemen denetaz ohartzen zara. Sergio Torres, Burgosen 3. aldaketa. Rufino, Troiteiro eta Torres izan dira ulkitik sartu diren 3 jokalariak Burgosen aldetik. Hor da Troiteiro, baloia zapalduz. Atzera jokatu du. Addison, ez da iritsi. Samuel Pietek atera du baloia. Ea ba, Borja Navarrok badu lekua gora egiteko. Buru altxatu du. Erdira egin du. Elias du bere aurrean, Borja jarraitzen du. Gehiegi. Bai, gehiegi, baina, bueno, ez da txarra, askotan aurre erdiratzea eta askotan baino ikusten zerbait gehiago bilatu behar da. Beraiek ere zalantza horiek sortu behar zaizkio, ez da ondo atera. Bueno, torriko da berriro beste aukeraren bat, ez? Zalantza horiek sortzen diranean besteak erdibidean gelditzen dira. Aurrera jarraitzen du Burgosek, aukera izan dezake. Ia utzi egin diote, bazuen leku aurrera jarraitzeko. Jaurtitzea erabaki du Torresek, zelairatu berriak. Irriste egin du jaurtiketa egiterakoan. Eta baloia Aitor Alkalderi iritsi zaio. Eta 10 daude eta 3 jokalari defensako lana galduta. Baloien aurretik. Bai. Atzetik omeran baloien aurretik eta... Rufino, Addison eta Troiteiro. Zuaitz. Pazientzi puntu bat euki behar da, bain. Samuel Piete. Azken asteetan gol asko ikusi dugu. Ipuruan joan zen astean 7, Lezaman aurrekoan beste... Bost, 12 gol. Bi partidutan. Gaizki ohituta geunden. Gaur golik ez. Carracedo atzera egin beharko du. Mauretari, orain Maureta zentral postuan. Baloia gora, Alves. Addison Alves, Ian Urangarekin leian. Ateko sakea, denetarik entzuten dugu, Bai, jo. Zeinera esaten diren horrelako gauzak futbolean, dena libre. Bete egin da gaina. Gusta gatituko zen gaina. Nunbait horre arazo badoka, nunbaiten. Bai. Arazoiek askotan futbolean hemen kanporatzen dira, ez da? Bai, hemen kanporatzea hori, ez? Hemen dena libre denez? Bai, lasai gelditziko, Ustu bidea, batzuetan futbola. Bai, batzuntzako bai. Eta Daniel Suarez izango da, Etxebarriaren arratsaldeko azken apostua. Rebollo, bitartean baloiarekin aurre aulkitik sartu da, arean sartu du. Baloi arriskutsua zen, leia orain, goitik bera datorren baloi horretan. Azkenean Torresek urrundu, falta Burgosen alde, Arnasa hartzeko aukera izango du orain Julio Bañuelosen taldeak. Bai. Aldaketa egingo du Lemoak. Minutuak aurrera, 78 bete dira dagoeneko, 12 eta luzapena partida bukatzeko. Aurkia nahiko lan badu horre.